Bueno, zauzkot gehatu ja. Zenbat urte ziak martxan ja? Ba, 87 Laroita zazpitikan ja. Jope. Aurten 18 garrena. Oita emezutigarren urte hurrena, bai, nire esango nire jaio naukenetikan, 2 urte nitxeskan. 2 urte, bai, beti horre onden nire jaio naukenetikan. Eta, eharraekenak zein darra hartu iken, Joder. Hasieran zeuan hola, proba bat izango ban bezala, eta guain... Nik ezagutze jatenetik gizton indarrazekak. Bai. Goatzen aukenetik. Azkenengo 15 urte hauetan kiston indarrazekak egia zen. Bai. Eta, hoi nola hasi guano, nola, baldak izenek antolaltu zilan, nola izan dituen hasiera horiek? Historia entzun da zegat. Vale. Behin baino gehiotan gaina. Eta, zoz berezian naizela egin, eta ja niun baiten nazio menituan, baina baina gan hemen triarloia zeuan ez zitxe egiten. Ja, ez gen itxen Baina ez da bat zeuan. okurritu ditakela, hemen inberdio. Eta, bueno, itxasua bazekau, biziketan ibiltzeko tokilare bazekau, eta zarauten Eta korrika egiteko. korreketeko baita ere, eta nik uste piskat zoromo gana zituela, eta gero urtiagin, ikusteko mezelak izton indarra hartuik, eta goraka. Ona. Eta hor, zautzen, zenba jende zio ja federatuta eta apuntatuta, ja hor kiston jendetza zaudete, ez da? Gu ekipuan, oantxe, WhatsAppeko grupuan mintzat, 165 bat hola bai. 165, lau, Bai, ja, Ona, bai, eta hor danetik engozaz, ez da? Profesionalagoak, ezein profesionala, gero jendiak iteikena bakarrik entrenatzeko. Bai, ni sartu nituanen, igual ni gaztiena. Eta oain, Veteranoa, veterano ez, Veteranoa. veterano ez, baina geota gazte gehiago, eta... Bai, jendiak, zarauzko trialoia ikustiak batea, gogua sartzea, trialoia beha iteko, orduan taldian sartu du, eta dinamika hortan. Ona. Eta, adibidez, triatoian munduan hor, nola entrenatzen zuen? Zein deka entrena hori hor? Zenek gidatzei zuen nola egin? Zatigan, azkenean, hiru disiplina dituk, bata bestian atzetik antziak, baino etxekiat. Nola kudeatzen dezue? Zer... Igadibez, gaur arte nola ibiliaiz entrenatzen? Nola ilistiaiz ondo gaurko egunia? Igerian, zekau ekipuan aukera, dano batea entrenatzeko Jon Unanuekin. Vale. Eta hori, igeriketako, apuntatzea aldin baizea horta bintzat, irentra hori da Jon Unanue, eta aste artea ostegunero, eta larun batetan bialtze iskik, baina behaztek izaten, baina bai, larun batetan ebai, entrenamenduak igerikoak. Gero bizikletan, hor ekipuan barruan sortzean grupetatxoak, eta beti... Bakoitzan maia antzekoak inibiltze izate, eta zuen grupituak inibilita hola. Bai. Eta gero korrika, ni bintzat, nire bolara. Ire kabuz ibiltzea. Eta gero, bakoitzak, jendia bere kabuz entrenatzen da, gero beste atzu, entrena horiakin. Nire entrena horia Jon Unanue. Vale. Eta beak esate ikena, Amen. Eta nola kudeatzei, zezatik adibidez, nola indek azkenengo hilabetea, azkenean zekiat, danak egun baten hirurak iteituken, o astelena, azken ostegun igeri, eta gero aste arte, betzekian nola kudeatzeko. Aste arte ostegun da larun bat, beti igeri. Beti igeri, 3 egun. Vale. Eta gero doblajiak iteixean egunak izatitu normalian, oixe, aste arte ostegun da larun bat. Vale. Igeriteken egunetan... Gio, okorrika o bizikleta? Korrika o bizikleta, bai. Vale, txandatzen ditzaiz. Normalian, bai. Eta zein biardek, i ona izenan gehiago entrenatu, o txarra izenan gehiago entrenatu, o zer esate ikunan nuen? Justu aurten, bizikletan kaina gehiago ematen izak. Vale. Geo korrika hobeto itxi alizateko hankak eta hola. Vale. Baina bai, oixe. Ez hainbeste sufretzeko bizikleta gainea, da ondo iristeko korrika egitea. Claro. Ze azkenian garrantzitsuek ondo iristia korrika egitea, ez da? Zeratik, korrikalari hona alin baiz, baina hilda iristen baiz. Hortan erabakitzek, no? Ados. Eta adibidez, neguan, itxasuan sartze zate, o dana igerilekuan iten dezue? Neguan igeri. Neguan igerilekuan, ez da? Baixa, gorra, 12 graduzio genian itxasua, hor korrika igeritia. Maiatzaldea jazte. Oain ja, belflazio gura. Eta, ze egiten dezue? Maiatzaldean azte zatenean trajeakin da azte zate, o beti txaparrotan? Bai, trajeakin. Trajeakin. Kompetiture trajeakin ite jau. Lehiaketa egunean ateako iz trajeakin? Bai, bestela ondoratu. Ostu iteaiz? Bestela ondoratu. Bai, karo, gainea horre flotabilidadi amatik, ez da? Karo. Eta piztinan berez gehiago unditzez, no? Gehiago itxasuak gatzakin pixka gehiago flotatzek, ez da? Bai, laguntzeik. Laguntzeik. Egia zan itxasuan askoz guztuago, igeri. Bai.
Eta ike esan dekena, tokatzen bazaik egun batxarra, aize frantzesakin, ordana... Hola xe tokatu ban, nire lehen urtean hola xe tokatu ban, da ura tragatzea. Hortik aurrea dana erraz, no? Hortik aurrea. Ados. Hori baldak ikudeatzen ondo, Ara, horretik ingoidez. Vale, bai, aurrenin jok eola, gaur puntxu ikendu jok. Hola. Bai. Ondo, aiaiz. Venga, hoi kendu jok gaur puntu hori, eta listo. Vale, eta elikadura aldetikan, hoi nola kudeatzen dek? Hori ire kabuz, edo bakak norbait esatikena zer noiz eta nola jan? Aman kabuz. Aman kabuz? Aman jartzuna barroa. Ondo elikatuta hoi orduan. Aman kabuz. Karrera egunetako bai, ekipu antzeka nutrizionista bat, eta... Talek esateik nundik noa ibili. Urtian zehar ondo entrenautako banak edo karreran ez jutia pikuta gaizki jatia digan, ez? Claro. Orduan, karrera egunetako bai, pixkat kontrolatuta. Eta, nola egiten dek egun hauetako da? Pasta jan, batata, hidrato pixkat, arrautzak, baitare? Bai, enzala de pasta, arrozana, mermela, estilla asko, eta urean. Ona, hidratatuta iritsi, ez da? Hidratatuta iritsi, bai. Vale. Eta, esan dekela mermeladak eta estillak eta gora azukrea ere bai emate jozu orduan, Bai. Estilla asko. Asko, Bai. Azukrea, porque gero karrera egunian bertan teizema kilo kenduko izkion. Zenba galtzeituko proba hortan? Proban bertan pare bat, bai. Pare bat, bai, Jaten jutea ize bai proban zehar? Bestela ez izisten, igual, ez da? Ez izisten. Eta zenba jatek adibidez proban zehar? Ojan baino gehiago gelak. Vale. Zea, gelak, hola ja glukosak eta... Horre gurtian adibidez zauzkoterialean guztira 11-12 gel, bai. 11-12 gel, bai, Eta bizikletan 3 boteia, 3 laure. Ze isotonikoa, bai. Vale. Eta hori kudeatu inbiardek, ez da? Esatei ere bai kontu zibile berrekela, segun tripak nola azkaken, bai igual gelak ez da esikela ondo sartzen, eta liada bat izan. Nei honea etorrikutuken korrikalarik kontauta behintzat, ez da? Nik juiztu suertia izatea eta karrera egunetan mintzat, tripak goaturez. Goaturez, señale ona. Gehi izate ditu, baina. Señale ona. Tripak... La mejor digestión, la que no se nota, esatei, ez da? Ba, ona. Bueno, hemen, hau ingo jaunaek... Hau nola moztuko ditu. Hori nola moztu dut, lanak emezera, laukitxotan ebai. Vale? Hola moztuzak. Venga, eta gero hori behitan nintzak, eta listo. Beitu hau ingo iten adiknek, zu basua nahi dilat, eta igual energia gehiagizekak, eta hola sigarriko eskilat. Eta gero ja, behin, ja gogortu dianian, gero kakakaka eskuak inpuskatuko ditugu, eta listo. Baina, Laurak ez eskitek sartzen. Hau jani, berko jo, etzaigu, sartzen hau, sartaian. Alegin bat ingo jau? Bai. Venga, hau etzako, heldu. Eltan sartzen. Bueno, hola, eta esan deuna, Suban jungo geha, kurruskari gelditzeko. Vale, hau hola, Eta hor bat zeude momentu pare bat etxekiat oso emozionanti ditukena. Nik uste ditena, bat, igeritetik ondartza iriste zatenian, hori momentu brutala, ez da? Netzako hori izerek, jazta guain azte karrera. Bai, no? Netzako bai. Vale. Eta gero ere korrika, 3 guelta horiek herrian ziarrititu zuena, nik bentsat, gaina guapoak zatik, bakoitzak bere hausuan eote gaituk. Ni adibidez hor rampla aldean eoten nago, hortikan jendia pasatzekela, bakoitzak bere hausuan eotek. Ja baki bakoitzan une hongo. Goidek. Bueno, zue baki zuen, no? Bakoitzan une hongo. Eta gero horrea, danok animatzen, gero herritarrak, pila bat animatzei zuen, ez da? Ez, egun hortan, norbait sentitzea iz. Bai, no? Ezautu itesia jendiak, ez da? Vale. Ona. Venga, hor gehatzez egin gauza bakarra ja pigatzeko, tipulinaek. Tipulinakin, dana pikauta dakak. Bueno, sustarrak endu, sutoinak endu. Vale? Oso ondo, eta gero inberdiokenak, horrela bai, hemen gor puntxu bat eukitzeik, hori rekendu jok. Eta gero inberdiokenak, erditi moztu eta lendabiziko geruzak endu ingo jok, vale?